Estos hombres viven en la isla que creíamos desierta. Con el ánimo de protegernos, hijas mías, nos interesa y conviene. ¿Vestirnos con eso? ¿Con ropajes de hombre? ¡Aldo! ¡Los santos! ¿Quién sois? Si queréis ver amanecer, deteneos. Lo que daría yo por tener un chino molaría un montón, pero no lo llames chino, llámalo tienda o bazar. Muy buenos días, bienvenidos. Kaixo, egunon, ongi etorri denok, gaurko eta urteroko Radio Televisión Espainolako itzordu honetara. Itzordu hau egin dugu urtero, Donostiako Zinemaldiarekin, eta egia da, aste hau, oso aste dentsoa izaten ari dela, intentsoa, eta bertan 8 parte hartze dauzka, Radio Televisión Espainolak berak, eta bertan aurre estrenua egin dugu, Cuéntame den azken demoraldia estrenatuko dugu, eta baita Allenderen 1000 egunen miniserie hori ere tesei laburrare egingo dugu, eta gainera otra mirada, beste begirada bat, saria ere eskainiko dugu urtero moduan. Itzordu hau baliatuko dugu hemen kursalean guk Radio Televisión Espainolatik zinemarekin dugun konpromiso hori berresteko. Geu gara Espainiako zinema gehien babesten duen katea, batez ere kalitatezko proiektuak sustatzen ditugu, eta haien bidez gure herrialdearen aniztasun hori agertu nahi izan dugu. Badakigu gure aniztasun hori estandar komertzialitatik urrundu egiten dela, baina zerbitzu publikoa ere eskaintzen dugu haien bidez. Hori baita gure egitekoa eta Radio Televisión Espainolan RTV zinema garelako. Somos campeones en las salas. Yo no sé si voy a saber hacer esto. Esta es mi casa. Somos premiados en los Goya. Venga, que se te va a caer. Coja la maleta y aquí os quedáis. Que se vaya. ¿Estás bien, hija? Dame la niña. ¿Cuántos años tienes? 35. ¿Dónde estás? En casa de mis padres. Por lo menos duermes en tu cama. Te quiero. Me obsesiona el miedo a olvidar algo. ¿Por qué soy así? ¿Así como? Somos protagonistas en los festivales internacionales. Se llamaba Julio Arenas y era actor. Desapareció de la noche a la mañana, un día de hace 22 años, cuando estaba rodando una película. Esta es una historia de violencia, de rabia. Alguien busca a alguien el resto de su vida. Yo creo que estamos hechos del mismo material que las películas. Los artistas son como luciérnagas, tienen una luz que los hace brillar. Participamos en los grandes estrenos del otoño. ¡No dejaremos de decir nuestras verdades! Yo puedo arreglarte el tejado a cambio de que me dejes entrar en ti un rato. Tú no me conoces. No me conoces. No te metas en líos, si no te llevaré lejos de aquí. Ni te acerques a ella. ¿Me oyes? Los niños tienen que ser lo que ellos quieran, pero sobre todo tienen que ser niños. Eres el maestro más raro que ha pisado nunca este pueblo. Quiero ver a papá. Yo también. Que tu padre no quiere verte. Tienes que dejar de hacerte daño, cariño. Tienes que dejar de soñar. Todo el mundo tiene una vida normal menos yo, porque tenemos padres chinos. Sobre esta tierra fundaremos nuestra diminuta república de mujeres. Dios no quiera que se cruce en vuestro camino mujer alguna. ¡Dios te oiga! ¡Los santos! ¿Quién sois? Somos Cine, el cine que quieres en RTV. De toda la estrategia, de todo el papel de Radio Televisión Espainolatik daukagun estrategia eta errol handi honetaz hitz egingo dugu gure Radio Televisión Espainolako presidenteak Elena Sánchez Caballero. Txalo bero batarentzat. Queridas amigas y amigos del cine, Zinemaren aizkide maiteok, atsegin handia da, benetan gaur, zuen aurrean egotea, hor eta privilegio handia da, Donostiako zinemaldi honetan parte hartzean, badakizuenez guk patrozinatzaile ofizialak gara, babesle ofizialak gara, zinemaldi honetan, eta pozarren gaude, aurten ere hemen gaudelako. Zinemaldi honek agertzen duen gure zinemak duen indar hori, 7. arteak duen indar hori, eta ez bakarrik Espainian, baita mundu zabalean ere. Y tengo que decir, ¿no?
Horrez gain, esan beharra daukat, Radio Televisión Espainolan ezinbestekoa dela ikusentzunezken babes hori egitea, eta zinemaldi honek oso ongi agertzen du zenbaterainoko konpromisoa daukagun sormenarekin, gure zinegile espainiarren sormenarekin. Zinemagintza espainola gure identitatearen zati da, eta baita gure kulturaren zati ere. Beraz, harrotasun osoz esan dezakegu geu garela leiho nagusia zinema hori ikusteko. Azken urte honetan, Televisión Espainolako lehen eta bigarren kateak 400 film eman dituzte. Horietatik 100 lehen katean, la 1 eta beste 300 la 2 bigarren katean. Hau da, Espainiako zinemagintzaren uneko 90 ikusten da gure operadoreetan. Eta horrek esan nahi du, gutxienez 40 milioi ikuslek aukera izan dutela film horiek uneren jakin batean gozatzeko. Guk eskaintzen ditugun leiho ezberdin horien bidez. Zifrak ikusita, uste dut argi geratzen dela zenbaterainoko esfortzu egiten dugun Radio Televisión Espainolatik inolako interesik gabe edo norbere interesik gabe, beren balio artistikoa, bere balio kulturala eta entretenimenduaren munduan duen balioa dela eta Espainiako zinemagintza sustatzeko. Baina gure pasio hori zinema eta film horiek agertzetik haratago dago. Zinema hori eta gure zinemagintza etengabe aurkezten da gure informatiboetan, magazineetan, egunerokotasuna aztertzen duten programetan eta baita bestelako programazio espezializatuetan ere urte osoan zehar. Galak eta estrainaldiak adibide argia dira, haiek argitzen dute zenbaterainoko lana egiten dugun egunerokotasunean eta halaber programazio, zeharkako programazio batera aurkezten dugu. Hori guztia Espainiako zinemagintzan bolkatuta dago, hor agertzen da Días de Cine, Versión Española, Cine de Barrio, Atención Obras, Culturas 2, Radio Nacional de Película, Bade Cine, El Ojo Crítico, eta beste hainbat programa dira gure katalogo zabal horren zati, eta haien bidez zinemagintzarako pasioa bizirik mantentzen dugu gure herrialdeko etxe guztietan. Donostiako zinemaldiak nazioarteko aitortza du, batez ere sormena sustatzen duelako, eta bera delako gure agertoki nagusietako bat, non Espainiako zinegileek euren obrak aurkez ditzaketen, bai publikoari, bai nazioarteko kritikari ere. Horrez gain, oso foro garrantzitsua da guretzat, bertan harremanak aldotzen direlako, elkarrizketak izaten direlako, ideien truke bat garatzen delako, proiektu berriak aurkezten direlako, eta hori guztia zinemagintzarekin lotutan, eta horri esker indar berri bat ematen diogu Espainiako zinemagintzak bizi duen momentu bikain honi. Oraingoan 71. edizioa dugu, eta edizio honetatik gure zinemagintzari indar berezia eman nahi diogu. Estaba diciendo edizio honetan gu presente egoteak guk eskaintzen dugun babes horretatik haratago dago. Bertako industriari eskaini nahi diogun babesatik haratago dago. Eta horixe azpimarratu nahi nuke nire hitza hartze labur honetan. Izan ere guk film horien ekoizpenean, produkzioan parte hartzen dugu. Horietako asko aurkeztuko dira hemen, zinemaldian, eta Mariak ere aurkeztu du, azken bi horiek, filmean agertu diren bi horiek, bertan agertuko dira. Eta horrez gain espazioak eskaintzen dizkiegu zinegilei euren proiektuak eta ideia partekatzeko, euren egunerokotasuna eta praktikak, filmaketako praktikak hobetzeko, eta bertan, zinemagintzaren garapenaren azken berrikuntza horiek ere integratzen joan daitezen pixkanaka. Badakigu zinemak indar handia duela historioa kontatzeko, historio horiek gure gizartea eta gure kultura islatzen dituzten. Eta horrez gain, guretzat, Radio Televisión Espainolarentzat, ezinbestekoa da zinemak duen gaitasuna ere hezteko, entretenimentua eskaintzeko, gure
adimena eta gure burua zabaltzeko eta gure bizioitzak aberasteko ere, nola ez. Hori kontuan izanik gure plataforma ezinbestekoa da eta beharrezkoa lotura eskaintzen diogu Espainiako zinemagintzari. Eta nire hitzaldia amaitu aurretik beste aitortza txiki bat egin nahi nioke oso pertsona jakin bat. Pertsona hau oso esanguratsua izan da Radio Televisión Españolan eta bertako zinema alorrean. Ez bakarrik bere gaitasun profesionalangatik, bere giza kalitateagatik eta bere goxotasunagatik ere bai. Maite Pisonerorentzat hau izango da ziurrenik bere azken jaialdia etxeko profesional moduan. Maite zaitugu. Vamos. Habrá tiempo para el aplauso. Gero ere izango dugu, txaloetarako tarterik. Te queremos. Maite zaitugu. Te vamos a echar de menos. Zure hutsa izango dugu. Somos muy felices. Baina pozarren gaude, alaber, badakigulako, hemendik aurrera, nahikoa denbora izango duzula beste gauza batzuez disfrutatzeko. Maite Pisonero, ezagutzen ez duzuen ontzat. Bera, oso gaztetan hasi zen, irratigintzan. Bueno, ni Pleistozenon hasi nintzen, bera ere antzera. Irratitik telebistarako jauzi egin zuen, eta gero fikzioaren aldeurrean sartu zen, 2017an, ez mugizoiek sustatu zen, eta orain bai, gure zinema eta fikzioko departamentuko zuzendari ordea da, gaur-gaurkoz. Eta, benetan gaitasun handiko profesionala izateaz gain, eta bere lan bikain eta trebeaz gain, azpimarratu nahi nuke, etxeko langileentzat lankide bikaina dela, eta goxotasun handia agertzen duela bere egunerokoetan. Eta bere ahotsak duen neurriko goxotasuna da gainera. Aipatu bestetik Maiteren esku hartzea ezinbestekoa izan dela, hainbat arrakastantzat, 83ko uda, Inocencia, 20.000 especies de abejas, campeones, a librería, a las bestas, besteak beste, berak zainduak izan dira. Eta azken demoraldia baino ez dut gogoratu izan horiekin. Estamos contentos porque sabemos que vas a tener Maite, benetan pozik gaude, badakigulako hemendik aurrera zure afizio guztiei leku egin ahalko diezula, eta noski ikusle bikaina izango zarela, eta beti sustatuko duzula Espainiako zinemagintza, badakigu ez dago inolako zalantzarik. Antzerkigintza ere sustatuko duzu, noski, eta disfrutatu ahal izango duzu ere berean musika zen, beste gustatzen zaizun jazaz. Besteak beste, ez nekien saxofoia jotzen zenuenik. Jakin izan banu, berandu ohartu naiz horretaz, jakin izan banu, saxofoia ekarriko nuen zuretzat, baina lore sorta bat baina ezin izan dut ekarri Radio Televisión Españolari eskainitako lan eta zerbitzu guztiengatik. Txalo bero bat, berabentzat. Soy muy feliz y he sido inmensamente... Eskerrik asko. Oso zoriontsu izan naiz Radio Televisión Españolan. Eskerrik asko, ez nuen nolakorik espero, benetan. Gauza bat, baino ez dut esan nahi, Radio Televisión Española oso enpresa handia da. Bertan langile asko daude, pertsona askok lan egiten dugu, eta bertan egiten dugun guztia aldarrikatu nahi nuke une honetan, barkatu, unkitu xamar nago. Telebista publikoa izatea ez da beti erraza eta lehenako songi daki hori. Baina, ziurta dezaket, Radio Televisión Españolako langile guztiak eguneroko esfortzu egiten dutela ura hobetzeko, alor guztietan. Barkatu. Ez nire loreak niretzat ez ditut eramango. Bueno, eskerrik asko, mila esker benetan denoi. Eskerrik asko, Elena.
Mila esker zuri, geratu hemen, kazetaritza lan txiki bat egingo dugu orain, eta hitz hauek, eta esku hartze hau itxiko dugu aurki. Titular batzuk emango ditugu horretarako, ideia bat izan dezazuen. Ikus dezazuen zer den Radio Televisión Española, eta nola ikusten dugun zinemagintza gure etxetik. Lehenik eta behin, zoriondu egin nahi ditugun zinegile guztiak, zinegile, aktore, ekoizle, zuzendari, teknikari, eta baita zinema munduan lan egiten duten langile guztiak ere, beren lan bikainagatik eta dedikazioagatik eta pasioz jarduteagatik. Zorionak denoi. Zu ere batzatoz, ezta? Era bat. Orain, eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, ikusle guztiei, Radio Televisión Española haien munduaren zati izaten usteagatik, eta gurganako konfidantza izateagatik, eta gure historiak milioika pertsonen etxetara sartzeko aukera eskaintzagatik. Eskerrik asko denoi. Gora telebista publikoa. Esto es un Kit Kat. Kit Kat txiki bat izan da hau, maiteren Kit Kata. Bueno, orain zinezale guztiak gonbidatu nahi zaituztegu eta gozatuko duzula espero dugu Radio Televisión Españolan eskaintzen dugun programa zabal horretaz. Eta zuen zai egongo garela berresten dizuegu. Eta bermatzen dizuegu. Azkenik, zinemagintza espainolaren argiak distira egingo duela beti eta indartsu gure pantailetan. Inolako zalantzarik ez egin. Eskerrik asko denoi eta gora Espainiako zinemagintza eta Radio Televisión Española. Bueno, esto es lo que tiene RTV, que en este caso... Hauxe dauka, Radio Televisión Espainolak. Egia da, RTV kere maite zaituela zu, aldatu egingo dugu lema, buelta emango diogu. Bueno, hemen gaude orain bi filmen lantaldeak dauzkagu, Radio Televisión Espainolako galatako protagonistak dira bertako parte hartzaileak. Txinaz estrenatu genuen atzo, asko gustatu zitzaigu, bertako Arantxa Etxeberria daukagu gurekin, eta La Ternurako zuzendaria ere, hemen daukagu Vicente Villanueva, eta bertako aktoreak ere bai. Orain, hitza Elena Sánchezi emango diot, berak etengabeko lotura daukalako zinemagintzarekin. Sentitzen dugu, baina soinu arazoa dauzkagu, ez zaigu soinu iristen. No se te oye. No se oye. Hola. Igual, ¿ahora? ¿Te enchufas este? No, tiro de este. ¿Hola? Te lo cedo cuando... Sí, mira. ¿Hola? Ahora sí. Hola. Decía que buenos días. Kaixo. Estoy muy bien rodeada, como... Oso ongi inguratuta nago, hemen lankide bikaina dauzkagu, Emma Suárez daukagu hor, bazterran ondoan dauka Vicente Villanueva, Gonzalo de Castro alboan, hoiek dira Ternurako lantaldeko kideak, baina, Alexandra Jiménez, Fernando Guayat, Ana Molinas eta Carlos Cuevas ere aipatu nahi ditut. Ez ginen denak hemen kabitzen, ez ginen sartzen, baina eskerrik asko etortzagatik. Y también están con nosotros gure artean dauzkagu, alaber, txinaseko bi aktore atzo estrenatu zen hemen kursalean eta harrera bikaina izan zuen Radio Televisión Espainolako gala horren parte izan zen. Leonor Waldin daukagu, Arantxa Etxeberria eta Carolina Yuste, zer moduz? ¡Viva! Y también ahí sentados están Pablo Molinero eta hor daude eserita Pablo Molinero eta txinaseko beste hainbat kide. He dicho chicas, pero hay que hablar con propiedad. Bueno, neskak aipatu ditut, kideak aipatu ditut, baina haiek aktoreak dira, interpretazio bikainak egin dituzte, zorionak. Txinas filmarekin hasiko gara, ikusle askok aukera izan duzu gure ikusteko, gainera harrera bikaina izan zuen, oso hunkigarria. Eta atzora aipatzen genuen, programan bertan, film honek immigrazioa hitz egiten du, aurre zen behar bada fikzioan etzen alekorik kontaktu, egia da, ohituta gaudela, jasotzen dugun pertsonaia hitz egiten, baina egia da, komunitate txinatarrak lekua daukala gure gizarteetan, deno daukagu gertu alakorik, baina fikzioak ez du foko haien gain jarri, zergatik jarri duzuzuk begira da hor, egunon. Lehenik eta behin Maiti eskerrak eman ezkez barkatu, baina horrentxo hartu naiz, bazoazela ez dakit berriro ikusiko zaitu da. Eskerrak eman nahi dizkizut.
Ni neure ukitu egin naiz, eskerrik asko, nigatik egin duzun guztiagatik, beti. Eta, bueno, orain bai, eskerrak eman nahi dizkiot, eskerrik asko. Eskerrik asko, Radio Televisión Espainolari ere, eta bihotzez diot, nik egiten dudan zinemagintza, eta zuzendari askok egiten duguna, egia da, begirada ohikoaren bazter geratzen dela, ez da ohiko enfoke hori, sarritan pixka bat bazterrean geratzen gara, eta Radio Televisión Espainolari gabe ezingo nuke alakorik egin filma, guztiona da. Ni zinei zen, gidoi batekin gerturatu esan, familia txinatarra daukat, integrazio egin nahi dut, eta esango digute, eta zer izango da egingo dugun, zenbat sarrera salduko digun, behar da nire ikusi nahiko du, beraz, hori ikusirik eskarrak eman nahi dizkizuetan hori. Ez bakarrik nire izenean, zuzendari guztion izenean, babesten duzuen emakumezko zuzendari guztiak, Exti, Carla, hemen gauden guztiok, benetan gurdiari tiraka gabitzan guztiok, guretzat ezinbestekoak zarete. Esto no es emoción, esto es muchos días. Oso unkituta nago, baina, azkeneko egun hauen ondoriak ere badira, hau etxonetan ikusten dituzuenak. Eta orain bai, atzo, pasa egin genuenean, bitxia izan zen, emakume marrokiar bat horri ziten, eta izan zen, eskerrik asko filmagatik. Egia da, nik komunitate txinatarrangan jarri dut begia, baina edozen emigranteren bizimodua isla dezake honek. Iruditzen zait beti gure filmak gure begiradatik ikusi ditugula eta agertu ditugula. Ez gara usertu, etorkin baten ate iriki eta bertako familia batean, txinatarren familia batean mailan, eseri bertako kontra esan guztiekin, bertako dolu guztiarekin eta aurregin behar diten egoera guztiekin. Eta uste dut hori dela gure filmaren berezitasuna. Nik hori egiten nuen, pentsatuz, nola biziko lukeen mendebaldeko pertsona batek hori bizitza. Eta gero, pase bat ere egin nuen, komunitate txinatarra eta kolokioan etzioten duzen izan, ama batek hartu zion mikrofonoa eta bere alabak ditzen zenaz, baina zuk esan duzu eta espainiarrek egiten dute hau eta ni orduan ohartu nintzen. Ondo egin dut lan, antza. Eta niretzat oso garrantzitsua da ez bakarrik integrazioa hitz egitea. Elkar bizitzat hitz egin behar, eta gaur eta ni oso astuna gara horrekin. Izan ere, integrazioak esan du, haiek gurera etorri eta hemen moldatu behar dutela, baina ez da hori, hau elkarri bizitza bat da. Gu geuk ere eskoa luzatu behar diegu, ona etor daitezen, eta beraz film honekin hori agertu nahi izan dut. Nahi nuke, behin filma ikusi ondoren ez dezagun esan txinora noa edo pakira noa, esan dezagun dendara noa edo bazarrera noa. Gauza txiki horiek lotzea lortzen badugu, uste dut pixka bat gure ikusmunda zabalduko dugula. Eta zoriontxo egingo ditugu horko Dani, jarri zutik, ikus zaitaten. Ela, Zigi, Jehu, zutik. Eta Pablo ere bai. Pablo, zutik. A esta gente. Vale. Claro, hablas de convivencia. Elkarbizitza aipatu duzu, identitatik haratago joaten da filma, sustraietara jotzen du, eta baina hemen gauza asko ikusten dira, Txina zen, gaztaroko sexu heziketara aipatzen duzu, esate baterako oso gai garrantzitsua da. Atzo ere aipatzen zen, heziketa zen daiteke edo, heziketaren falta edo, ez heziketa, hori zer gertatzen zaie gaztei euren harremanetan. Nola ikusten duzu, Leonor? Galdera ona. Zuri tokatu zaiztu. Egunon. Egunon. La educación sexual, qué buen tema. Sexu heziketa, gai bikaina. A mí la verdad es que también aprovecho para decir nik aukera baliatu nahi dut, esateko Jehu, a la madre de esta familia honen amaren papera egiten du, eta Zintxik neraberen errola dauka, erabat espainiarra den nerabe bata, bere testu inguruarekin oso aserre dago, eta nik betxatu, zer egiten nik hemen, zer daitezela haiek, baina hemen hiruren arka gaude, eta berbada horregatik nago hemen. Oso ongi kontatuta dagoen historioa da. Gidoia irakurri nuenean ere, iruditu zitzaidan bertan joku moduko bat dagoela, eta hor egia da gai asko ikutzen direla. Haurtzaroko gaiak aipatzen dira, 11 urteko gaiak aipatzen dira, bertako xalotasunarekin, eta Danielak eta Valeriak oso ongi egiten dute, pero hori baina gero gertatzen dena ere aipatzen da, gai horiek ere lantzen dira. Zer gertatzen da behin begiko estalkia erortzen zaigunean eta institutuan
egon behar dugunean 15 urteko neskekin eta bertako joko horretan jolasten direnean. Eta guk, izen bat daukagu kalean, eta izen bat daukagu etxean. Eta iruditzen zait, nire egoera pertsonalagatik oso kezkagarria dela. Nik seme-alabak dauzkadalako, eta iruditzen zait, sexu heziketa falta hori eta interneten dagoen porno gogorrerako sarbidea eromena dela. Honek asko kezkatu behar gituzke eta ez gaude oso kezkatuta. Filmak amatasuna zer hitz egiten du. Zeure ama zara, adoptatutako alaba bat daukazu, eta zuk zeuk ere sufritzen duzu. Neska horren bizipenetatik, bizipen ezberdinak ditu, bere gorputz edo arrasoak ezberdinak direla. Eta bai, egia da, nik ikusten dudala, nik hemen ikusten du, zuei begiratzen dizuenan, pentsatzen dut, ni intimidatatzen naiz, baina Arantxa begiratzen dizuenan, pentsatuko dut, zergatik jantziote du soinek hori, nola bizikote da, nola dako eta bere logela, zego saltzen du beste horrek, horrelako baderak egiten dizkio bere buruari eta benetan horrek sor gorruzten nau, harrituta guztan nau, eta adoptatutako aurrez hitz egiten duguna, nazionalitate ezberdinetakoak eta ezaugarri ezberdinak dituztenak, horrez berdintasun handia dago, etnia berekoa bazara, pentsatu dezakezu noiz kontatu eta noiz ez, baina hor badago estena bat gero moztu egintzen, baina ezagun estena bat, amona batekin, ela gertzen zen, kalean zigoazen eta auzokoak zentzio zer egiten duzu, ez nire bilobarekin nago eta, baina txinatarra da, eta berrek zentzio, eta zule esan. Eta hori gertatu zitzaion elkarteko emakume baki, esan da jendeak txorakeriak esaten ditut, nola, zure biloba, baina txinatarra da, eta berrek zentzio, ez da posible, txinatarra nire biloba, ez. Eta hor bi aukera horiek ikusten ditugu, batetik hor dago, Pabloketan hartzen dugun jarrera. Guk erabakitzen dugu, erabateko integrazioan sinesten dugu geu izangora, eta txinatarrez ikasiko du, bere izen txinatarra mantenduko du, erroi utxiko dio, eta beste batzuk esan gute, 3 hilabete daramatza hemen, zer da txinatarra izatea, non dago identitatea? Zer da espainiarra izatea? Nork erabakitzen du? Gure gorputzeko ezaugarriek, eziketak erabakitzen du, nork? Zuk agertzen duzun pertsonaia hori izan ziteken zuzenaria gera, ez? Iruditzen zait horko, azia hortxe dagoela, zure bizipenetan, zuk pasar horretan, bizipenak izan dituzu, gara iristen zinen, horrekuntzen eskatxo hori ikasten, edo film bat ikusten, erakuslaiaren atzean, eta, itzi guzu pertsonaia horretaz, argi ematen dio film hori. Claro, por favor, que se roba la película. Bai, hartuko dizut mikroa. Ahora es mío. Orain mikroa nirea da, ezta? Oso ongi. Amaia es Arantxa, en realidad. Amaia Arantxa da. Es tu historia. Zure historioa da. Ezta? Eta, berak lan asko egiten zuen eta etxearen azpiko bazarretara joaten zen, eta hor harreman bat egiten du pertsonaiarekin, eta, asko zentzaion, eta erregemago idatzitako gutunarena ere hori gertatu zitzaion. Arantxaren moduan pentsatu nuen, paktu bat egin genuen, bien artean, eta esakendun hori antzestu behar dugu. Horrez gain iruditzen zait, Amaia ere kanpoko begirada hori izan litekela, gure begirada. Esate baterako ni Madrilen bizi naiz, eta, Karabantzan eta Oserasen tartean bizi naiz, eta bi komunitateak dira nire bizilagunak, eta, ni denda haien denetara joaten naiz, eta niri film honek begirada asko zabaldu dit. Esate baterako gizonetako proiektu ditugunean, harrigarria iruditzen zait, honek eralatu egiten nahuela, gainera ni, oso implikatutan nago, irakurtzen dut, badakit, eta baina batean hartzen ez dio dela bila begiratu ere egin, eta egunero sartzen naiz, denda horretara eta botila bat eskatzen diot, eta batean, Arantxak ez zuen moduan ikustea hor badago iztegi bat ez duguna erabili behar, eta orain konstiente naiz horretaz, ez genukela erabili behar, eta orain ez dut kanpotik begiratzen, ekintzekin begiratzen dut, eta ez dut ikasi iruitz, ez gutxienez. Eta iruditzen zait nire pertsonaiak horrekin duela zer ikusia, hemen gauden edonork izan dezakegun begirada izan liteke, eta guk geuk ere saiakera egin behar dugu, saiatu behar gara,
haien lekuan jartzen oso zaila da leku batera iritsi eta inork guri kasurik ez egitea, haien aurre iritziei aurre egin berri izatea. Eta horri aurre egitea geure ardura da. Horregatik nago erabat ados Arantxarekin. Integrazio hitza zaborretara bota behar da. Azkenean integrazioa ez, guk elkarbizitza bat bideratu behar dugu. Ez dugu geure begiradaien gainetik jarri behar eta bar. Eta niri filmak ikuspegi hori aldatu egin dit oso modu erradikalean. Oso ongi. Markatu. Orain utziko dizuegu zuei ere hizketan, itxaron. No, solo decir una cosa. Bakarrik. Lo siento. Bueno, sentitzen dut, baina utziko dizuegu hizketan. Orain, Karolinak esaten zuen, honek aldatu egiten zaituela, eta ados nago eta hemen badago hitz bat ere gustatzen zitzaidana. Beharrezko hitza. Eta hau pertsonala da, baina, ikaragarrizko pereza ematen dit. Beharrezkoak dira legeak, beharrezkoak dira, gauza asko. Film bat zuzendariaren beharra izan daiteke, beharrezko izan daiteke arentzat, baina ez guztiontzat, baina ekia da. Filma ikusi ondoren, beste era batera begiratzen diogula munduari. Eta esan beharko zenuke behar bada, ez horregatik esan behar da, eta zuk esan behar zen, filmot egitu jendak, ez horregatik esan behar zenuke zuzenean. Izan ere, ongi sentitzen dena da, zinematik ateratzen den pertsona hori. Eta ni erdi ingelesa naiz, eta kolonialismoa genetan daramat, eta integrazioa ez dugunean zer moduke integrazioa. Ingelesek Indian egin zutena, eta errege magoen gutuna, eta haren historioa, eta nik ere alakoak baditut, eta betxatzen dut, erosi ezazu, errege magoen oparia, eta, Ipar Amerikarrek Thanksgiving eta Halloween, ospatzen dute Halloweena, ados, ospatzen dugu, baina oraindik eskerremate gau hori, edo egun hori, ez da, eta falta zaigu, hor ikusi behar dugu gure begiradak ezberdinak direla, eta nik hori etxera daramat, Karolinak ere apatzen zuen hori, eskerrik asko, Karolina. Ez horregatik, esazu, hori da, ez horregatik. Os voy a enseñar 3 palabras en chino. Hiru hitz erakatsiko dizkizuet txinera. Zongi iruditzen zaizu? Llegamos a hablar con una persona. Guk txinata batek hitz egin behar duguna, ni hao esango diogu. Kaixo. Te ayudan algo, le das. Zerbaitetan laguntzen dugu, xexe, eskerrik asko. Xexe, eskerrik asko esateko. Horrein daniko beto esango du, nire zentorekin ari naiz, Eta pai, aio esateko. Hiru hitz horiekin egizu esaiakera. Zoazte bazar batera, eta ikusiko zu irribarra. Nik basarkada jaso ditut honegatik. Niri ez, zuetzara berbera bezakatzeko. Baina bai, hor argia. Ikusten da, ni hao, xexe, pai, ya está, listo. Vamos a tener que hablar de la ternura también. Por favor, venga. Itzegin dezagun orain goxatasunaz pixka bat. La ternura filmaz. Mesedez. Son inteligentes. Bi neska hauek azkarrak dira, ederrak dira, sentikorrak dira, aktire bikainak eta maite ditut. Hori esan behar dut. Se nota. La verdad es que... Venga, la ternura. Venga, va. Orain la ternura. Txinas filmean gai ugari agertzen dira, baina orain hitza eman behar digu la ternura filmari. Gaur izango da estrainaldian, bertan Victoria Eugenia antzokian egingo da, bai? Eta hemen erreginarekin ez dugun astuko, bai, Victoria Eugenian, oso ondo. Vamos a hablar de esta película que Eta zuen filma zitze egingo dugu. Ez dakigu nola etiketatu filma hau, eta ongi datorkigu hau, izan ere etiketek beti murriztu egiten gaituzalako, baina abentura dago bertan, komedia dago, enredoa ere bai, historio romantiko bat, magia, Vicente. Nola egokitu duzu obra hau, zenbaterainoko eromena izan da, Sanzoren obra egokitu duzu, eta abia puntua bera ere oso estimulagarria, ez da? Bai, niretzat hau opari bat izan. Zuzendari bateko horrelako material batekin topo egitea oparia da. Eta oso divertigarria izan da filma egitea. Nik hasieratik hau ikusi nuenetik iruditu zitzaidan benetan pelikula bikaina egin zitekela. Eta egokitza oso erraza izan da.
tono bera topatu dugu, denon artean batetik, eta gero, forma ematen joan gara. Egia da, genero asko nazten direla filmean, baina behin ikusten dugunean, guk hor mundu bat sortu dugu, eta mundu horretara sartzen gara, eta sinesten dugu, eta hor, daude musikalak, magia egon daiteke, kartun momentu batzuk, eszena oso dramatikoak, oso romantikoak, eta baina denak oso ondo funtzionatzen da azken batean, jostailu baten modukoa da, oso divertigarria. Hor laugarren horma ere hautsi duzu batean, oso divertigarria izango da aktoreentzat. Beti esaten duzu komedia egiteak, mugitu egiten zera, estimulatu egiten duela. Zu gema etengabe zabiltza komedia horietan murgilduta. Ez, esan nahi dut, drama asko duzu, ni jao. Eta pentsatzen dut asko disfrutatuko zunuela komedia horretan, xexe. Esa reina Esmeralda. Esmeralda erregina, ni jao. Sí, no, ha sido, para mí ha sido niretzat, un bombonazo de personaje. Oso bikaina, oso divertigarra pertsona. Lehenik eta eskerrak Televisión Espainolari zinema besteagatik, bete egiten du, haiek gabe ezingo genuke filmik egin. Eta zorionak zuri. You are the boss. Esmeralda erregina, da nire pertsonaia, produktoretik dator, Ebre Zebrean, David Naranjo, eta Vicente Villanuevarekin topo egin genuen, hortze probatzuk egin dituen, esantzian drag queenaren errola jokatzeko, ideiak omatzezken erreferenteak, esantzen La Muerte o Sienta también, Ben Davis eta bare referentzaiekin, eta hor, bomba baldortu nahi ni, Esmeralda erregina naiz, magoa, eta, gozoleko zekin egin dut lan, benetan lankide bikaina, Alexandra Jimenez ere bai, Fernando Guayat, Ana Moliner, Carlos Cues, ez jarri zutik zuek ere. He de decir que es una película absolutamente coral. Eta denen artean eginiko filma da hau, lantaldean eginikoa. Eta beraz, hemen lankideak izate ezinbestekoa da. Eta gure lana bestearen baitan dago beti. Eta hemen hori ohikoa bada ere filmean are gehiago. Bertako dinamismoagatik, bertako lehengoiagatik, Alfredo Sanzoren hizkuntzagatik, erritmoagatik. Hori pasa egiten zen batetik bestera, eta bat irudi pinponeko pelota bat zela. Denen artean landu genuen. Entxeguak egin genituen. Ez dakit asko hitz egiten ari naiz? Ez, primeran zabiltza. Pelikularen erritmoan ari naiz. Eta, horren txeguak egin genituen, Vicenterekin, ezinbestekoak izan ziren. 6 astetan filmatu da, garai bateko epokako filma da. 6 aktore etengabe planoan. Bere korpinoan soinean, gonak eta hile ordea buruan. Eta lortu dugu benetan bertako lantalde osoaren esfortzuagatik. Republika Dominikanan, Kanariaetan, eta kero emango dizut itzagontalo, non gehiago filmatu zen. Eta, egindako entxeku horiek, antzerki modukoak izan ziren, koreografiak, dibertsioa zen oinarri, eta guztien artean, magia bat sortu zen, eta hori ezinbesteko da taldean lan egiteko. Kimika behar da. Eta asko maitu dugu elkar. Xexe. ¿Cómo ha sido tu experiencia, Gonzalo? Gonzalo, nolako izan da zure esperientzia? Bueno, egia esatearen, edo nik egiatza duen esateagarrik, nik funtzio ikusi nuen Labadia antzokian, eta iruditu zitzaidan, zorion, oraindik ere agertzen da, Madrilen, eta pentsatu nuen, hau testu bikaina da. Eta halako batean, telefonoak jo zuen, eta nire lagun Vicente Villanueva esan zian, testua egokitu dugu zinemarako eta la ternurarena, eta zen, no sinatu behar da. Zergatik, errazen egin dugu azteko, divertitu gara. Aktoreak divertitu gara, eta zorte handia izan dugu, testua bikaina da, oso loriatxua, koloretsua, eza molde bikainak zituena, bikaina, eta beti ez da halako aukerarik izaten. Opari hauek gutxitan jasotzen dira bizitzan, eta heldu egin behar zaie, ez nuen inolako dudarik egin, eta ibilbidea bikaina izan da, iritsi gara, uarte bikainera, ondartza bikainera, iruditzen zait, filma pepinazo gutxa dela, divertitu gara, sofritu dugu, disfrutatu, eta, nik uste dut, aurtengo opari hause dela, niretzat. Eta gaur filma ikustera bazoazte, lehenik utzi mugikorra etxean, eta, gero, zabaldu begiak, eta, murgildu film honetan, film eder honetan.
perra bikaina dauka barruan, eta, bueno, kuriositatez joan zaitezen espero dut. Baina herrialde honetan egindako filma da, bertakoa. Eta behin planoa zabalduta esango duzu, hau Disney da. Bueno, hau da Vicente Villanueva jaunaren talentua. Es verdad que es una película típica, es una película diferente. Me imagino que una película también complicada a la hora de encontrar financiación. Filma divertigarria da, ezberdina da, baina konplexua izango zen finantzazioa bilatzea. Radio Televisión Espainolak ere arrisku bat hartu du, eta proiektu hau, oso ezberdinen proiektu hau babestu du, eta iruditzen zait, konplizitatea ezinbesteko izan dela bertan. Bai, ezinbesteko izan da, Televisión Espainola bertan sartzea, baina egin behartzen obra haintzen ezaguna, non, egokitzeko aukera ikusitakoan, egin behar dugu, bai edo bai. Eta egia da, produktorek ere berek prentzazio prozesuaz hitz egin behar dute, egin behar dute, baina filma hor dago, eta egin da, finantzatu da. Ze referente duzue filmean? Pentsa dezakegu hor, La princesa prometida, esatera baterako, musikala ere hor dago, bai. Hor, Into the Woods, ere izan da referente bat, Ben Davis ere izan da, zein gehiago, referente ugari izan ditugu. Muchos épocas. Nueces ere bai, Kenny Branaken Shakespearen egokitzapen guztiak ere buruan izan ditugu, Malefika, Disney ere gogoan izan dugu etengabe. Bai, egia da, horrek guztiak funtzionatu egin du, referentzia horiek lagundu digute, haiekin jolastu gara, eta bizitza eman diogu. Eta oso ongi atera da, gainera uste dut, hemen ezinbestekoa dela aktoreek izan duten aukera hori, holako zerbait egiteko aukera, denak oso ondo daude denak, ez gaizkiz gaude. Baina ez duzu beti gisa honetako lan bat defendatzeko aukerarik izaten, eta uste dut hori aukera ona dela. Eta gainera uste dut, ikusiz asko disfrutatzen dela, eta aktorek ere asko disfrutatu dutela. Maria Izagirrek dagoeneko leku hartu du, orain bai, gehiago jakin nahi duzu zoazte zinemara, bertan eta zoazte aretoetara, hau nire programaren kontra da, ni telebistako programa batean partatzen dalako, baina zoazte aretoetara, zer gehiago gitu nahi duzu, Gonzalo? Ez gerorako utziko du. Eskerrik asko eta zorionak bi lantaldeei benetan harribitxeak egin dituzue. Zorte hon. Eta orain ikusi, aia norki bezan, guk aperitikoari, prentsa horreko bikaina, eta uste duzet elkarrekin egin dugula. Bai, egia. Aukera emango diegu hemen kazetariei galderak egiteko, behar bada galderaren bat egongo da. Zuen momentua da, galderen txanda. ¿Alguien tiene alguna anuncia? Aquí. Sí. ¿La siguiente? Que hemos hablado mucho. Hola, muy buenas. Yo no tengo la oportunidad de ver China. Eixo, nik ez dut txinez ikusteko aukerarik izan, baina ikusiko dut. La ternura ikusi nuen eta zorionak etengabe barrez egon dira ikusle guztiak, barrez lehertzen, oso film originala eta usarta da, drama asko dauka, eta programazioak berak, eta eskertu dugu zerbait divertigarria ikustea bertan. Zorionak. Hore bai, lantalde osamenuka dela ikusiz, aukera baliatu nahi dut zuen anekdota kontatzeko. Filmaketan izan duzue, uarte batera joatzarete, ez dakite, primeran pasako zenuten, inolako zelantzarik gabe, eta badakit, guk azterrak ikusi dugu, baina badakit ikusleek asko gustatuko dutela. Bertako anekdota, zer izan da, guk magia inbokatu genuen, eta magia geurekin zegoen. Emak erritualak egiten zituen, errituak egunero, eta horri izan genituen urakanak, etengabeko euria, bai. Guk inbokatzen genuen guztia gauzatzen zen. Bai, naufragioa gertatu zen. Kanaria luartera itxigin, eta Hermione dan Amerikarmen zein urakanek jogintuen. Vino Herminia con toda su familia. Herminia bere familia guztiarekin, antxe. Pentsa? Eta planoa zabalduta hor zer ikusten da? Bertan lokatza baino, ez? Hor badago agertu, estena politikoaren bat, hor dolu momentu bat ikusten da, zuaitzaren inguruan. Bertako herritate ikusiko bazenute lokatzez bete, eta bera, mendiko bata jantzi eta soinekoa pintzekin helduta, grabatzen genuen euria, beste toma bat, euria. Baina alare bikain geratu da, plastikoz bilduta egon nintzen, euria hasi du, benga,
dena babesera, kendu dena, gelditu da, hasi berriz. Bueno, eromena. No demuestra eso que el cine es trampa, ¿no? Honek erakusten du, zinemagintza trampa egitea dela, badirudi egoera bat bizi dugula eta gero muntatzen dugunean, bueno, erabat ezberdina da dena. Beste galdera bat bazegoen hor. Nahi baduzu, Bueno, gure lantaldeko beste kidei ere egin galderak, Hola, Arantxa. Kaixo. Arantxa, lehenik eta behin zorionak filmagatik. Nola egin duzu casting prozesua, nola eraman duzue, nola egin duzue castinga bertako aktore gazteenekin, eskerrik asko. Yo tuve que hacer muchísimas pruebas. Bueno, proba asko egin behar izan Me encontró en la calle. Kalean topatu ninduen. Bai. Bera izan da, gazteenetako bat filman, ez barre egin, bera da gazteena. Bueno, zentra gaitezen. Barkatu, Gonzalo begiratu eta hemen dago eta gutxatu egiten baitu. Ez, txantxak alde batera, prozesu luzea izan zen, 8 hilabete eman genituen, bertan, hor badago aplikazio bat gu WhatsApp ero ditzen dute, baina bere WeChat ero ditzen dute. Eta WeChaten bidez, bideli genituen deialdiak, kastinetarako, saiatu ginen bilatzen aktoreak kalean ere bai, aktore batek behin deitu zen dontzen, torri, esatzen eta berak, bueno, baina zen emakume hau, Baina zingiren Dani, Valeria, haien prozesua, bueno, luzeagoa izan zen, nekatu eta bukatu zen, dei eta dei ibili ginen ahi egiteko eta probak egin genituen etengabe familia bat sortu behar genduelako hor bada, beste gauza bat garrantzitsua dela, eta bueno, isildu. Todas tienen que provenir de la misma provincia. En China es inmensa. Claro, y de pronto encontraba a alguien de Pekín brutal y era, no, es que es como poner que la madre es andaluza y la hija es... Eta alaba kanariasekoa da. Nos limitaba aún más, entonces era un proceso súper duro. Bestela oso gogorra da. Eta Cindy gaixoak asko sufriarazi zintuen. Ze gainera hainbat familia familia elkarrekin jartzen zituen, baina adibide argia da aita. Aitak bakarrik astazkenetan filmatu zezaketen 3 - 6 merkatu batean lan egiten duelako, bazar batean, eta egun horretan bakarrik lan egin zezaken, eta norbait utzi bazarrean. Eta 6 gutxitan, itxon, eta bueno, niri berdin zaiz filma, denda irikitzea joan behar dut. Beraz, casting mota ikarri gustatzen zait, baina bai, profesionalekin gelituko naiz ni. Beraz, benetan oso nekagarria zen, eta gaina oso hiperaktiboak ziren. Eta amarena egiten duena, bihotz oso handia izan behar da horretarako. Yehu, eres la mejor. ¿Alguna más? Markatu baina ez dugu entzute mikrofona erabili behar du. La repito. O sea, quería preguntarle al equipo, o tanto a Fernando, a los que estáis aquí, si es cierto que a la hora de interpretar, que eso me llama la atención, él lo que os pide... Eta hori eskatzen dizue, hau da, pentsatzen ari bazera, bueno, pentsatu kontrakoa interpretatzen ari zerena baino. Bueno, Alexandra... Alexandra, mikrofono bat daukazun. Egia da. Erabat, segurua da, Bizente, zoragarria da, informazio asko ematen dizuelako. Lehen ere esan dut, eta beti ematen dizu bigarren aukera bat. Kasu honetan ere, testuari seriotasun solemnitate horik entzeko, garaikide egiteko, antzezleek beren bizitza izan zezaten eta iritsi zedin antzez ikusleen gana modu zuzenean. Goratzen naiz une batean, Hondartzan, Esmeralda erreginak, galeoiak naufragatu dunean, eta irekita daudenean, Hondartza horretatik, eta bera hasten da gogoratzen galdu duen guztia. Hau da, ze galdu du kapuiak, ze beste etxori galdu ditu bidean banekien, baina eta orduan Bizentek esaten zian, ema, hau da, boltsa laportu dizutenen bezala. Betarrokoak, muikorra, lentilak, beraz, nota oso onak ematen dizkizu, zure tokian jartzen gaitu. Zerbait duzu eranzteko?
Ezin da zuekin. ¿Algo más? Zerbait gehiago? Eskerrik asko, uste dut film guztiak zoragarriak direla, eta integrazioaz eta bizikidetzaz ari garenez, jakin nahi nuke nola Txinako neskatilak nola moldatu dira filmaketan. Ze haientzat bere lehen esperientzia izango zen, zinema munduan. Bueno, agintzen ari naiz beti bezala. Bueno, bapatekoa izan da, eta ematen du, ezakitela zer esan. Bueno, Es que como la historia es tan real... Historia horren erreala denez gero, representarla. ez da oso zaila izan antzestea. Eta filmaketan, Arantxak oso errez jarri digu, lana. Todas las escenas las ensayábamos un montón y ella nos acompañaba de todas. Eszena guztiak asko entseatu ditugu, gurekin egoten zen, kamera jartzen zigun, mikroak, oitzen juteko, eta beraz, filmaketan dena oso erraza izan da. Eskerrik asko. Ze ondo. Eskerrik asko gurekin batera egoteagatik, ez galdu gargauean La Ternura filma, beraiekin egongo gara, Bizenterekin noski, eta gogo handiz egongo gara film honetaz gozatzeko. Eta pena merezi du. Beraz, eskerrik asko, gaur gauean ikusiko dugu elkar. Gracias, viva Televisión Española.